Sekretua. Landare hizketan gogoratzen dut amona. Baratzeko erreinua bere zuen urteetan isilgordean arrimatzen gintzaizkion. Haren hitz sekretuak entzun nahi guk, arbelarriak luze ordea, eskarmentua bezain, isildu egiten zen gu iristerako. Landare hizketan gogoratzen dut. Landare hizketan ikusten genuelako urrutitik, baratze ertzean beti. Bista, pausoa eta entendimentua laburtuz joan zitzaizkion arren, ez zion inoiz utzi landareak zaintzeari. Aginduak ematen zizkigun, aholku itxuraz, zer, nola, noiz. Baina hitzik ere ez, esan beharreko hitzez. Sekretua ez dago hitzetan, aitortu zidan ilurren. Sekretua lur azpian dago, irribarrez. Dagokion tokian. Urtetara nik hartu nuen amonaren ardura. Hain lurremankorrak merezi zuela astinaldi bat eta, denboraz justu xamarri bilarren, 100 bat letxuga eta beste beste porru zaintzeko gai izango nitzela sinistuta heldu nion aitzurrari. Belar txarrak non nahi. Amoraren ertzkutxunean haiek ere indartsuen. Haren hitz aspertuen oihartzunaren eragina nonbait egin nuen nire baitan. Lurra jorratzerakoan ulertu nuen amonak esana. Kaskezur batek begiratu zidan begizulo hutsetatik. Lurrez beten izkion eta estali egin nuen atzera berriz. Sekretua dagokion tokian. Baratze zain hasi baino lehen izan nuen garai bat. Jakin minak zirikatuta aitona aurkitzeko aleginean ibili nintzena. Bati eta besteari galdezka. Urrutien alde eginda ere nonbait behar zuelako. Eta betirako alde eginda ere zergatiren bat izango zuelako. Bai, koldarkeria, erantzun zidan amak. Koldarra behar du emaztea 6 umerekin utzita, desagertzen den gizonak. Erantzi zuen, inoiz ez ziola amonari nahikoa eskertuko halako familia ugaria bakarrikazteko egindako alegina. Inork ez zidan argibide zentzuzkorik eman. Herrian topatu nuen aitonaren lagun kaskailua. Biharamunean usotarako geratu den gizosemeak ez du bere zalde egiten, esan zidan. Nahikoa esan dizut. Bakoitzak zuen bere teoria, baina herrian geratu ziren denak. Eta baita gure amona bere seme alabekin ere. Inguruan ere indako susmoi ongarririk eman gabe erruki uztabiltzen. Aitzurra lurrean utzita, maite altzuten elkar, galdetu diot amari. Ez dit erantzun oraingoan. Beldur da berriz ere aspaldi lurperatua uste zuen mina, jorratzen hasiko ote naizen. Izeba gazteenak erantzun dit amaren ordez. Maite duenak zaindu egiten du, ez du ihes egiten. Baratzera begira geratu dira biak. Alde ederrekoa gure amak zaintzen zuenean.